Kaixo danoi, bueno, aurten ilo nun lehenengo bideoen esan bezala lanak uste zinenio jongo nintzen bideoek iotzen eta azkeneko hilabete pasatxuen Azpeititik kanpo bizitzen egon naiz eta bideoek editatzeko materialik eta ez neuken eskura, horratik egon naiz bideoik eta ilo gabe bitartien entrenatzen segiu dugu eta gaur apirilako 10 Domusako astetxo bat bakarrik falta da eta Domusako astetxo bat bakarrik falta da eta hemen egia, entrenau. Gaur xoxoteko bultatxu egin dugu, hemendik jarriko ditut numerituek eta hoxe beste ipe, pentsatzet hau izango ala Domusa aurretik itokoeten azkeneko bideoa, oain okurretan nahola aprobetxau eta hoxe itokoet eta gero, Marcisek esateun bezala, suerte y justizia. Besteik gabe, entrenau berriko entrenaute dago, así que egunien dana ondo ertetzi bakarriken falta da. Ale, eurre!